guraso on bildurretako bat da, gure aurrak kalean daudenen bakarrik, ba, zer gertatu ezkero, edo behar bat izan ezkero, ba, nola jo ez. Gu umea ginenean, kabinak zeuden, oen ez dago olako ez zer, orduan. Dozen dendatan, pegatina ikusten baldin badu, lasai asko eskatuko du mugikorra edo telefonoa, dendan daukatena, eta utziko diete gurasoi deitzen. Umek etortzenen beharra dutenen, etortzeko lasai den da, eta bueno, gu ba, telefon utziko jogo, mobila, mugikorra edo deitzeko nahi dutenei. Aten jarri behar dugu pegatina bat, umek badakite zer pegatina dan, eta ikusi ezko pues, sartzeko lasai pegatina horrekin. Gua ingo ze zeigu nion torri, eldun bato beste etorri zaigu, bai, eldun bato beste bai, baina umerikan uendikan ez zaigu etorri. Gu gurasok, asginan asunartzen, guraso eskola ezberdinetan, zer egin zuen mugikorrak, pantailek orokorren, ez mugikorra bakarrik. Zer egin zuen hau gure aurrengan eta gure nerabeengan. Hiru zentroak hasi ginean batera lantzen gaia eta ba sortu zen talde bana zentro bakoitza. Elkarre berri izan genuenean, ba bueno, baia logiko izan zen, ba denak elkartu eta batera lan egitea. Zientzialariak diote 16 urte dela adin egokiena. Hori izango litzateke, ba, bueno, gure naia, baina badakigu urte betean hori zela lortuko. Orduan, bueno, ari garen hitz egiten da, lehen hezkuntzako 6. maila DBH bat, hortik atzeratzea aldan gehiena. Azkenen sare sozialek eta bideojokoek menpekotasunak sortzen dituzte, eta menpekotasun horiek eramaten dute gaitz mentaletara, ez? Esan dezan. Baina ez da horri bakarrik kezkatzen gaitunak, kezkatzen gaitu ere bi urteko umeak gero eta berandu gazten dira hitz egiten, 6 urteko umeak gero eta berandu gazten dira idazten, sozializatzeko arazoak daudela, ez garela gai aurrez aurre hainbat gauzetaz hitz egiteko, baina bai mezu bidez, bueno, daude hainbat kontu. Gero iristen zaigu DBH bat eta hezkuntza sistemak ematen die Chromebook bat edo erostarazten die Chromebook bat ikasle guztiei. Eta Chromebook hori gure etxetara sartzen da, umearena da eta etxeko lanen aitzakita ba, erabiltzen du mila historietarako bat tartean, sare sozialak, bideojokoak eta bar. Bai, hori kezka iturri bada, baina bueno, horrek atzetik beste lan eta interes batzu ditu eta polikigo da, zailagoa da. Dekalogo bat adostu genuen herri guztiko gurasoekin. Hiru zentroetan, ba, 10 arau, gurasoek erabiliko dituztena pantailen aurrean. Lehenengo araua da eredu izan. Eredu izateko, bueno, mugikorra badauka ongizate digitala izena duen toki bat, ezarpenetan, eta horra saltzen da zenbat denbora erabiltzen dugun mugikorra. Begiratu lehenengo datuak, norberak zenbat denbora egiten duen da hortik hasi. Gero jakin edazpenak kendu, sare sozialetakoak, olako ekintza txikiekin. Eta azkenekoa, adeitasuna, ez? Guraso ez bara gara momentu batean eredu ez ibili kulpa batatzen. Ba, bueno, ba, ez izan eta urrengorako konstiente izan, urrengon izango zehata.